Kaixo Jon, zer moduz? Ondo. Ondo, prest? Bai. Bagoaz orduan. Lehenik eta behin, nor da Jon Eskuza eta zergatik hautatu du leku hau? Vale, bueno, Jon Eskuza. Jon Eskuza egun udalerriaren alkatea da, kasu honetan ni neu. 40 urte ditut, eta hauteskunde hauetara ilusio handiarekin aurkezten naiz. Duela 4 urteko ilusio eta gogo berdinekin. Lo hice hace 4 años. Nire balioen artean dauden konpromiso eta ardura guztiarekin. Gertutasuna, gardentasuna. Mis valores, la cercanía, la transparencia. Eta gero, leku hau aukeratu dut, hainbat arrazoiengatik. Egun ordu asko ematen ditut hemen, nire familiarekin eta lagunekin gozatzen. Esan dudan moduan daukadan denbora urria hemen ematen dut, herriko txikiak batetik bestera korrika ibiltzen ikusten, eta beste arrazoi batengatik ere, parke hau da gauzatu genuen lehen proiektuetarikoa. Egia da lehendik bazegoela estalki bat, egungo merkatura ematen duena, baina ez zen nahikoa, eta nahiko ondatuta zegoen parke bat genuen. Orain ikus daitekeen moduan parke berri bat dugu, zoru berriarekin, estalkiak isurialdeak ditu, ura sartzea ekiditeko, eta negu garaian parkeaz gozatzeko aukera egon dadin. Eta finean hori da, parke hau oso esanguratsua da niretzat, eta horregatik hautatu dut Garaiko etxeko parkea. Mucho significado para mí este parque y por eso he decidido un poco elegir el parque de Garaikoetxea. EAJaren programaren barruan, Okondon zeintzuk dira lan ildo nagusiak? Bueno, nosotros vamos a seguir trabajando en la misma línea que hasta ahora. Guk orain arteko norabide berean lan egiten jarraituko dugu. Erantzukizunez, konpromisoarekin eta gardentasunez. Egia da programa indartsua daramagula, zertzelada batzuk aipatuko ditut, asko arduratzen gaituztenak. Guk bizilagunen premiei erantzun nahi diegu, eta horietako bat auzokideen segurtasuna da. Asko arduratzen gaitu horrek, eta horren gainean lan egingo dugu. La propia seguridad de los vecinos, ¿no? Eso nos importa y mucho y vamos a trabajar sobre ello. Otra de las cuestiones también es un poco... Beste kontu bat, foru aldundiarekin lan egitea da. Komunikazioak apur bat hobetu ditzan, gutxienez, beste udalerri batzuekin lotzeko maiztasunak. Horrez gain, tamaina handiko proiektuak ere badaramatzagu. Envergadura, ¿no? Vamos a decir, ¿no? Kiroldegiaren proiektua oso garrantzitsua da udalerri honentzako. Hasten ari gara, premiak agertzen dira, aisian eta kirolean ere lan egin behar da, eta uste dut kiroldegia proiektu handia dela eta aurrera eraman behar dugula. Udal igerilekuekin ere, ez dugu igerileku ertainik, eta txikienek behar dute. Igerileku txikia txikiegia da, eta handia arriskutsua da txikientzako. Horrez gain, igerilekuko taberna berriak indarra emango dio igerilekuari bere osotasunean. Al propio conjunto de la piscina, ¿no? Eta azpimarratu nahi dudan beste gauza bat da, lanean jarraituko dugula, benetan asko arduratzen gaituen beste arlo batean. Hau ere segurtasunaren ildotik doa, baina kasu honetan bidegintzan. Okondo eta Zuaza lotzen dituen A36/41 errepidea. 3641. Nos preocupa muy mucho, es una carretera estrecha donde hay muchos vehículos, ha aumentado... Asko arduratzen gaitu oso errepide estua delako. Auto ugari igarotzen dira, ibilgailu astunen zirkulazioan nabarmen handitu da, eta ez dugu ahaztu behar, argi eta garbi, egin beharreko lanak egiten dituztenean, guztiontzako onura bat bihurtzaz gain, gogoratu behar dugu gure herriko txikienak ikastola utzi eta gero etxaurrenera joaten direla, eta gero Zarao bera, Amurriora. Argi eta garbi autobusak tamaina handiko ibilgailuak dira eta arriskua handitu daiteke. Espero dugu horrelako arazorik inoiz ez izatea, baina lanean jarraituko dugu errepide horrek noizbait gutxienez guztion segurtasuna bermatzeko zabalera izan dezan. Esa carretera algún día pueda por lo menos tener la anchura suficiente para garantizar esa seguridad vial para todos y todas. Euskari dagokionez zein konpromiso edo politika proposatzen ditu EAJko Okondon? Bueno, para nosotros al final el euskera es nuestra lengua y es el patrimonio... Guretzako euskara gure hizkuntza da, eta hau da dugun ondarerik handiena. Okondon duela urte batzuetatik ona, gero eta euskaldun gehiago daude. Eta guk finantzatzen eta sustatzen jarraituko dugu. Ikastaroen bidez,
eta udalerrian euskarazko jarduerak eginez, mundu guztiak eskuragarri izan ditzan. Y actividades hechas en euskera en el municipio para que todo el mundo pueda acceder a ellos. Eta azkenik, zergatik eman behar dio, konfiantza Okondoko herriak, EAJari edo Jon Eskuzaren zerrenda? Bueno, somos un Talde gaztea gara, esperientziarekin, eta orain, 4 urte hauen ostean, askoz esperientzia handiagoarekin. Udalerrian jaio gara, eta horren bestez, badakigu zer behar duen udalerriak. Eta 4 urte hauetan zehar, besoz beso egon gara auzokideekin, eta badakigu zer behar duten. Gure konpromisoa da, eskuratu dugun ezagutza guzti honekin udalerria hobetzen jarraitzea. Udalerria hobetzen jarraitzea uste dugulako hori dela garrantzitsuena. Auzokideak zaintzea eta udalerria zaintzea. vecinos y cuidar el municipio.